hurrengo eskaileretara. Segregazioa arazo latza, gizartearentzat traba, lege berria irten bidea etzen, esan genuenez jada. Orain mai berri batekin dena, konpondu nahi dute ara, entzun gaitzaten esan beharko da, ozenago behar bada. Itunpekoa negozioutza da, eror dadila maskara. Hori guztia gatza bada ere, errotik daiteke saba. Doan euskaldun ta feminista, beharren esanetara, gaitz guztientzat gure botika, eskola publiko